Lehenengo eta behin arrantzari dagokionez, arrantza tokiak aipatzen dira, hainbat eta hainbat toponimo, baita zenbaitetan arrain mota ere, bestetik gero merkatalgaiei dagokienez, batik bat zerealak eta gatzari buruzko hainbat aipu daude, eta kasu horietan ere askotan jatorria azaltzen da, beraz oso zentzuratan oso interesgarria da. Ontzigintzari dagokienez ere, badira basos deitzen diren tramankulu batzuk, elizak berak alkilatzen dituenak itsasontziak uretaratzeko, eta aipu horietan beste zeharka, beste zenbait xehetasune agertzen dira. Zenbaitetan gatazkak sortuko dira alkiler horien inguruan, eta gatazka horietan gainera oraindik informazio gehiago antzeman dezakegu.